Iraiak 2025. Lur osoko gozea gara, batasuna eta maitasunaren balore. Kultura sarea gizartean osatzen dutenok, euskaraz hizkuntza honean oinarritua. Harreman familiarrak islatzen, sentibera berreskuratu, urrezko guk. Hurbilean emakume eta gizonarekin bat, superazioa istorioaz betetak. Errealitatean loraldia gaztea askatuz, oraina jaiotz osa, egiak zabalean. Harin erronkak barea iristean, bideko lana goiz albora, erloju lau anai odola, ernai sakona. Eroso dator haizea urbeteaz, olatu morean atea koloreztatuz. Guda erdian gu gara aberria, legeltasuna eta arrotasuna. Gu gara sakan arroka, mugabakarra gure taupadak. Musuz.